Jesusek zera esan digu. Beragan sinesten badugu ez garela inoiz hilko. Behin gizon batek bi seme zituen. Tomas, zergatik aldegin nahi duzu? Hemen duzu gizon batek behar duen guztia. Aita, nire bizitzaren jabe izan nahi dut. Neure esku irabazi. Mesedez emaidazu niri dagokidan senipartea. Legeak dioenez, gure legeak dioenez, seme gazteenak zaharrenaren senipartearen erdia eskuratzeko eskubidea du. Aurrera eskribaua egizu. Dena saldu eta alde egingo dut. Ze esan duzu? Gure aitaren jabegoa data! Lur jota utzi nahi alduzu? Erotu ala? Lasai, Samuel. Dagokion zatiarekin berak nahi duena egin dezake. Handik egun gutxira, seme gazteenak zituen guztiak bildurik urrutiko herrialde batera alde egin zuen. Niri ere bidaiatzea gustatzen zait. Daniel, ulertu nahi baduzu, entzun arretaz. Arre zaldia, arre! Heldu garaia! Begira, tiro! Ekarri ona, oso ongi. Hei, zatoz! Begira! Tiroko purpura onena! Fruta! Siriako frutarik onena zatozte! Ikuste alduzu hori. Etorritakoan esango dira. Greziako anforak munduko onenak. Zilarra aukeran, Tarsiseko zilarra! Ez aldizute hau erosi horrendik. Bi denario biari. Okerez panago handadotan ari dira jokatzen. Jokatu nahi. Bai. Gazte horrek, bai, ikusi. Opatera doa. Zortea izan dut. Gehiagiari da jokatzen hori, Gaizki gaztea Bateringo dure gabe geratu da. Sentitzen dute galdu egin duzu. Gaurkoz nahikoa. Bihar berreskuratuko duzu. Beste pitxar bat. Egarrituta dago zure lagun gaztea. Eta diru asko darama gainean. Aberastasuna lagunak izatea da. Beraz, ni ere aberatsa nauzu. Tomas, egi egun opari bana gure neskalagunei. Bai, hori da opari bat. Zaudete geldi txampon madarikatuak. Geldirik egoteko agintzen dizuet. Utzi niri, maitea. Zertan ari zarete? Ez aldu ba elkarrekin eman dugun une atseginak horren beste merezi. Ados hartzazu edena, benetako aberastasuna lagunak izatea da. Ongi esan duzu, laguna lagun, dirua lagun. Itxaron! Zuekin noa! Laguna, kitxaro idazue!
Ai, mesedez lagun idazue, lagunak! Inozoa. Mozkortu eginda eta diru guztiak kendu diote. Bai, galdukerian biziz, ondasun guztiak joan zitzaizkion. Dena xautu zuenean gozete ikaragarria gertatu zen inguru hartan eta estu aurkitzen hasi zen. Arraioa. Eta nola moldatu zen? Orduan herrialde hartako gizon batek morroitzat hartu eta hark bere sailetara bidali zuen txerrizain. Tira zerriak sartu barrura! Zainitzazu nagusia botako zaitu bestela. Ogi koskor bat besterik ez dit ematen da. Goze naiz, ezkurrak ere jango nituzke. Aztazu. Eskurak txerrientzat dira. Hemen txerriek izakiek baino eskubide gehiago dute. Hori gauza jakina da. Zenbat langile gure aitarenean nahi aina oki eta gehiago dutela, eta ni hemen gozeak hiltzen. Jaiki aitaren gana joan eta esango diot, aita bekatu egin du jainkoaren eta zure kontra. Egizulo. Aita, ez dut gehiago seme izenik merezi. Arnazazu zeure langileetako bat bezala. Tomas, utziko aldidazu behingoz lo egiten. Ez dut merezi. Ura ez alda. Tomas data. Itzuli da! Irten denok kanpora! Aita! Itzuli zara, seme, hemen zaude. Aita, bekatu egin dut nire jainkoaren eta zure kontra. Baina zer diozu. Ez dut gehiago, seme izenik merezi. Zutitu, seme. Ekarri bizkor jantzirik onena eta jantziozue. Ipiniozue eraztuna eta jantzi honetakoak. Ekarri zekor gizendua eta hil. Zekor gizendua hil? Ospatu ekin behar dugu. Egin dezagun festa otordua. Musika entzuten dut. Zu! Ze ospatzen da etxe horretan? Zure anaia itzuli da. Zuen aita pozaren pozez dago, zekor gizendua hiltzeko agindua eman du. Denak zure zain dauzkazu. Esan aitari ospatu dezatela eurek, nik zereginak ditudala. Samuel, zergatik ez duzu zure anaiaren itzulera gurekin ospatu nahi. Nik ez dut anaiarik. Baina zer diozu, seme, Tomas etxera etorri zaigu. Zergatik ez duzu bere etorrera ospatu nahi, Samuel. Hainbeste urte da zure agindu bat ere sekula utxegin gabe zerbitzatzen zaitu dala, eta ez didazu egundainoan txume bat ere eman lagunekin festa egiteko. Seme, zu beti nirekin zaude, eta nire guztia zeurea duzu. Orain, zu utzi eta zure ondasunak jan besterik egin ez duen seme hori itzuli da, eta zuk zekor gizendua hiltzeko agintzen duzu. Ez alduzu ulertzen. Zure anaia hilda genuen eta bizirik azaldu da. Galduta zegoen eta aurkitu egin du. Anaia zaharrenak arrazoi du. Erraza da besterik gabe damutzea. Bai, esanekoa izan da beti. Ez du inoiz divertitzera joateko ere lana utzi. Aitak ez duzu zen jokatu. Oker zaude. Ulertu dugu esan nahi izan diguzuna. Zu Tomasen aita bezalakoa zara. Jaungoikoak seme galduenganako duen maitasuna handiegia da. Guk ulertu ahal izateko. Izan zaitezte zuek ere arruki horrak. Ez zaitezte bioz gogorrak eta zerekoiak izan. Egizue festa semegaldua etxera itzultzen denean. Egizue festa bekataria bizitzara itzultzen. Gomez, ez miazkatu!